Maria gaizketan eta handikari eskainita dago. Sorionak! Eta baita nire lagun min bati lagun barru 19 urte betetzen dituelako. Sorionak nagore! Abestonen helburua areberruituen garrantza goraipatzea da. Herri garatuen imperialismoak hauen kultura eta pentsamoldea inposatu nahi dut 3. munduan. Erasoni aurre egiteko gure beharra behar dute.
Urrengo abestia Ner eta Josebarentzat. Eskerrik asko.